Eta oset da. Mikrofonoa. Hoi da, mikrofono bat harrapatzen duena zuen agotxa eta esan dit Mikelek ez ikutzeko. Kontuz, zeberai gertatu izan zaio batutan igual ikututa erori eta ordunkara. Eske, nik ulertu dizu mikrofono gaben behar genuela, orduan. Hola pentsatzen duen, baina karri dimai Mikelek, eta esan diot, hau da berea, baina esan diot, erosteko bat hemen jartzeko, beti bizitzeko. Usteko ja... Eske bestela, Mikel! Ja. Bueno, nire orduan arabera 4 minutu, ez? Nik edo bat. Zuk zehore dukat. 3 minutu. 3, bai. Titiri! Baik izute behar dezun, maskarilla, alambre batekin, honea, beta horrekentzat. Izteko ondo. Bai, hori dira da. Eske bat, olako beti Olako baina beste batek. batzuk ez. Olako bat batean. Tamaina da bai nire bai, Ni hau dakat. Eske beta horrekentzat, ja da. Bai. Beti bakarra, beta horrekentzat, Gero zinun gamisa berezia, Bai. eta ondo, eta guain galdu zait, eta jolin gaixin Zer hiru? Gabaitzen da, Asko. Ai, nahi, bai. Bueno, nik ez ditut garbitu gaina. Zerekina ditut. Bueno, oso ez, Bueno, bakarrik ikusikoek, nola ikusten? Ikusiekin. Bale. Maialen gamena, bada. Bai, Maialen? Bai. Hora. Martxan dago dentzun nahi. Dena entzuten da, Silvia, Beta horreko da, dena entzuten da. Beta horreko Kendu dut. Izan dit, Mikelek mikrofonek entzeko. Bueno, euskeraz. Aliginen euskeraz. Aliginen ez ondo. Jode. Kendu behar mikrofonek. Eta Mikel ez dit. Eta zeiten dute piztuta, eta marren. Nik esan dit eta laburren. Bueno. Jode. Baina gure gelako kasiko ya. Zela bai. Ostras, ze pulsazioa, 106. Zaurdurito. Piztuta dago.
Ondikan bere. Itxegin. Sintonia ez. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta osa bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Egunon entzuleak, gaur egun handia dugu. Dakizuenez, abenduaren 3 euskararen eguna da, eta gure hizkuntza asko maite dugulako egitarau berezia prestatu dugu gaurko. Horregatik izango ditugu karaokeak, irratsaio berezi hau, lehiaketa. Bertan parte hartzeko irakasleak eman dizkizuen galerak erantzun, zuen izena idatzi eta tutoreari eman. Ez ahaztu parte hartzaile guztien artean sorpresa bat zozketatuko dugula. Badakizu beraz, belarriak Erne eta Adi. Gainera lehen aldia da gaurko irratsaioa ikusi ere egingo duzue.
Horregatik etorri gara hain dotore. Ander eta Inar gaituzue eta teknikari lanetan Enara eta Beñat arituko dira. Goizeko 9:04 dira, hasi gaitezen sarrera polit batekin. Zer edo nor garen? Bueno, gu baloreak gara. Handiak, txikiak, ertainak. Oso handiak, oso txikiak. Lotxatiak, lotxagabeak. Ausartak, beldurtiak. Trebeak edo traketxak. Txuriak, beltzak, horiak. Berdeak. Berdeak ere bai? Noski, zergatik ez? Bai, denontzat ditugu ateak irekita. Geure artean euskaraz mintzatzen gara. Eta ikaragarri maite dugu. Mundua ikusteko, geure era da eta. Maite dugu baita ere. Beste hizkuntza pilo batean eritzea. Falamos galego. We love speaking English. Anantzkilin gazania. Hablamos castellano. Parlen katala. Zane genuke, bai? Milaka hizkuntza gehiago ezagutu. Maite dugu bidaiatzea. Munduko milatzeko ezberdin ezagutzea. Eta 1000 lagun berri egitea. Entzun duzu ez da, gauza asko garagu. Eta denak oso ezberdinak. Eta zu? Zer zara zu? Egia esan, berdin zaigu. Benetan, zaren bezalakoa nahi zaitugu hemen. Ongi etorri, geure mundura. Bideo aukeratu dugu, polita delako eta esaten duena egia da, Inar. Zenbat eta hizkuntza gehiago jakin, orduan eta hobeto guretzat. Bai lagunak, eta badakigu zuetako askok etxean euskaraz ez den hizkuntza bat erabiltzen duzuela. Guri esan digutenez eskolan euskararen datuak jasotzen dira 4 urtez behin. Eta aurten tokatu zaigu. Horregatik familiei galdetuz diete zein den haien etxeko hizkuntza. Bai, eta denetik daukagula konturatu gara. Adibidez, bere-berea, gaztelania, arabiarra, ingelesa, ukraniera, errusiera, urdua, errumaniera, portugesa, txia, rifeinoa, tokokolia. Hori hizkuntza pila. Batzuk ezagunak egiten zaizkit, baina beste batzuk ez ditut inoiz entzun. Pentsatzen dut izango dela, batzuk leku askotan hitz egiten direlako, eta beste batzuk ez, ezta? Hala izango da. Denok da badakigu zein den ingelesa edo gaztelania. Beste hizkuntza batzuk ez ditugu ia entzun. Baina horiek ere zaintzea merezi dute. Gure asmoa zen, hemen familia batzuen grabazioa jartzea, haien hizkuntzak entzuteko, baina ez dugu inorrena jaso. Ze pena. Bai, pena bat. Gainera badakigu batzuk euskara ikasten ari direlako eta txalo bat merezi dute. Noski, gure gaurko gonbidatua bezala, bera Samaniegoko 2 ikasleen ama da. Arantxa eta Oier. Santa izena du. Ea zer kontatzen digun. Kaixo Santa eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Kaixo! Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Oso pozik etorri naiz gainera, kriston ilusioa egiten dit euskararen eguneko irratsaioa parte hartzea. Importantea sentitzen naiz gaur. Kontatuko aldiguzu nongoa zaren, noiz etorri zinen eta zergatik ari zaren euskara ikasten? Bai, noski, Ciudad Realgoa naiz. Eta alaba jaio zenean, Eibarrara etorri ginen hain zuzen ere. Hori izan zen orain dela 10 urte. Alaba etortzen zenean euskaraz hitz egiten zuen. Eta orduan, semea eskolan hasi zenean, euskaltegira joatea erabaki nuen. Duela 5 urte. 0tik hasi nintzen eta B1 maila atera nuen orain dela gutxi. Koronavirusa dela eta utzi egin nuen. Eta ez dakiz zer egingo dudan hemendik aurrera. Orain kalean ere jarraitzen dut ikasten. Euskarak asko laguntzen dit. Seme alabak eskolako lanak ekartzen dituztenean, erraz laguntzen diet. Ze ondo, oso ondo hitz egiten duzu aizu. Santa, gure eskolan ikasten ari diren ikasleak dauzkagu. Beste batzuk berriz txikitatik daude eskolan. Aholkuren bat guretzako? Bai, hau ze izango nizueke. Ez dakiten horiei laguntzeko moduriko berena hitz egitea da.
edo kantatzea, jolastea, naiz eta haiek beste hizkuntza batez aritu, zuek euskeraz. Gero eta gehiago, orduan eta hobeto. Zuetako bakoitzak pentsatu, ea zer egin dezaket nik gelako ez dakit zeini laguntzeko. Adibidez, kanta bat erakutsiko diot, edo jolas bat erakutsiko diot, eta horrela. Baldakizue, nik asko eskertzen dit jendeak niri euskaraz hitz egitea. Horrela, asko praktikatu dezaket, eta asko praktikatuz gero errezago egingo dut. Eta gustoago egongo naiz hemen, ez zaizue iruditzen? Gainera, euskara hain polita da? Ba bai, hori egia da, polita eta gurea. Horixe, eta gurea delako gaur haren eguna ospatuko dugu. Ze iruditzen zaizue irratsaio hau kantatzen bukatzen badugu? Ui, primeran, niri gainera pila bat gustatzen zait kantatzea. Nahi badezue, karaoke bat jarri dezakegu. Eta zuek, gogoan izan. Ikasten ari zaretenok, aupa zuek, lortuko duzue. Eta dakizuen hoi, eusleak izan, eta beti euskeraz. Eskerrik asko, Santa! Agur! Agur, neskamutilak! Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratseko azken izpiari eguntak izaldi. Mular gorri egakada harin lura otan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan Bera dabil airean, ahondan dela herritan, zuen pelean. Kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantzan gorria. Haizearen magaleunean, edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Ondatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez da dinaria. Lau haizetara